zerbait egiten zen horrekin. Bera marrazkiak egiteko eta historia hori. Orduan, berak esan zu, ongi izango zela hori, baina, klaro, norbait idazle batek, idaztea zerbait horren inguruan. Berak ingo lukela marrazketa. Orduan, Maria Zulandarekin elkartu ginen, gutxi gora bera zen nahi genuen, gu zarra gara, bai? Nezik eta batzuk helduak izaten duten, baina ez gara helduak. Helduak, nik nire Maria esaten diotenean, helduak izaten dit, ama, mesedez, helduak ez gara, ez zate. Zarrak, helduak izaten aldire gazteak ere, ez da? Bueno, zarrak, esango dugu, ez? Eta, orduan, hitza egin zut, Maria Zunek esan zigun, bazula zerbait horren inguruan berak idatzea. Orduan, nahi bagenun, egiten altzula, egiten algenula, erabili, guk publikatzeko eta hori guztia. Orduan, kontaktuan jarri ziren, eta egin dute gaur aurkeztu behar dugun hau. Orduan, egunaren adinak izenburukoa da. Gero, erakutsiko dizuet, edo, ikusiko duzue, zer de. Orduan, karo, baditugu, bi persona, bi emakume oso ezaguna direnak. Maria Zulanda, ni beti gogoratzen dut, beti ikusiten dudanean, bere hile gorria horrekin, ni uste dut, ja beti izan dula ole hile gorria hori, ez da? Bai, bale. Oso famatua da, idatzi du haur eta gazte literaturan, idatzi du asko, eta bera da, euskal idazleen artean, bere obra gehien itzuli dena, bai? Egin dute gaztelaniaz, inglesez eta frantzesez gehien bat, berea da gehiena. Badu ipuinak eta, zera guzia, gazte eta aur eta gaztena. Eta, baditu sari pila bat. Atzo, unotan egon naiz behiratzen, eta eske buruan ez zait kabitzen. Eta gainera orain, otsailean ja eman dizkiote bi eza, bat emakumendan alengo, eta beste bat duzu. Gutun zuria. Bai, hori da. Gutun zuria hori da, 27 emango izute makil bat, eza? Bueno, baina, karo, beste gazte bat, Maite. Maite oso gaztea da, baina berak badu kriston kurrikuluna. Osa, ikusten duzu liburu baten, bera marrazkilaria dela, baina gero astintzara behiratzen, eta gauza bera esaten dizut. Zuk ez dakitzen bat liburu tan aritzu zaren, gazte, heldu, eta guztietan aritzu zara baita ere, kartelak, eta abar, eta baitu ez dakitzen mazari. Ez dakit nun ikasi duen, Euskal Herrian, hemen, Euskal Erkidegoan ikasi duzu, baina gero Barcelonan aritzu dasko, batekin eta bestekin. Eta, kurrikuluna oso ondia duzu. Eta buruan, ez da kabitzen ja, gure ordenagailu honetan, ez da kabitzen. Orduan, ez dakit ikusi duzuen, azkenan nola gelditu den, hemen ekarrizkizuet ikusteko. Oa indikan ez digute utzi, Ikusi gabe dute. Desiatzen. Hori asko. Zenporritxa. Bai. Euskera hautzen dago, norbaiten nahi izan ezkero gaztelaniaz, bakarron bat, aleon bat, badago horratzean, bale? Baina, itzengo dugu honetaz. Ez dakit, ze izen zaizuen. Oso ederra galditua. Nire galdera da, nola sentitu zate, albiezu, Maria Zunda, gure adintxurkoa, baina zu ez, Maite, zu zela gaztea. Orduan, jakin nahi genuke, nola sentitu zineten eskaera hori egin genunean. Hasiera baten, Begoña nerekin harremanetan jarri zan, eta oraindik testurik ez zan, edo Maria Zuneko oraindik bidaldi gabe zeuken. Bai banekin berekin harremanetan jartzeko asmoa zala eta hori. Hori ja bada garantia bat, badakizu, izango dezula, zerkin lan eginda, zerkin jolas eginda. Hori batetik, gero ipuie irakurri nunen ikaragarri gustatu zitzaiten, eta bestalde batetik, baita ere, bagenekin ipui luze bat ez zala izan, utzi zitzaitena izan zen Mixe zuri bat, nun
testue bazan, baina formato aldetik, komposizio aldetik, aukera utzi zitzaiden nahi eran osatzekoa, irudie. Eta baita liburu forman ere. Orduan, hortan ere, batetik testu eta bestetik hori ere libre izateak utzi ziten aukera pilo jolaseako eta aprobetxatu indet. Orduan, kontatzen dana da eguneroko bat, baino aldi beren barne mundu oso aberats batetik ez. Orduan, hori ere batetik igual lehenengo irakurketan badirudi hori aizeala ikusten, eguneroko gauza bat, baina gero detailetan gelditzen baldin bazea ikusiko dituzu adin horiek, ez? Maria Asune kontatzen ditun adin horiek eta narratiboki horri heldu nahi izan nion, ze oso modu interesgarri iruditu zitzaiten hori norberan gandauden norbera guzti horietaz hitz egiteko eta grafikoki ere bazeon nola kontatu hori eta gero formato aldetik ere bazeo zer lineala akordeoi forman hori egun oso bat kontatzeko baino eta detailetan gelditzeko, bi aukerak ematen zizkiten. Nik oso ondo pasatu dut hori, batetik libre utzi zaitelako forman eta horrek ardura bat ematen dizu, baina baita bestaldetik ere laneako, ez, hori, zure erara eramateko ere aukera gehiago, asike, eta gero narrazioak ere mila eratan kontatzeko aukera ematen zunta. Hau izan da nerea, ni oso guztua gelditu naiz. Orain behiratzen ari naiz, ez dira zue denbora asko eman. Zirrei borroa edo ezagutzen nuen, Eta gainera berehala nik maite izugarri estimatzen de, berak ilustratu du zoritxarrez liburu bat bakarri nidakidanez. Baina, beste batzuk etorriko dira. Baina, nik uste berehala sentitu nuen batez ere gure arteko umore zentzu bera genula. Hori oso importantea da netzako, ze nik egiten deten gehienetan umorea sartu behar dut edo ni olakoa naiz. Umoretxu hartu behar dut asuntoa, naiz eta zo triste, tragiko xamarra naiz, pensa. Baina umorea pixka salbatzen gaitura irutzen zait, eta gaino, ikusi nuenean retratu, emakume hau, benetan, grazia ondia iten dita, behiratzen eta zaten, haizu, grazia iten dit, besterik gabe. Osea, da benetan zartzaro, adineko realitatea, ez jaikitzen geranean, ez gaudela oso seduktoreak, normalki. Eta ez gaude ora seduzitzeko puntu hortan, ez? Eta gero denbora dijoan horrean, ateatzen gera etxetik txukunago. Eta orduan, grazia ondia, pixka personaia bera, eta baita ere gustatu zait asko, topikoetan ez dala ilustrazailean, nik ez dut aipatzen ordenagailua demagun. Osea, ez dut behar, nik erabiltzen dut, eta egina dago testua ordenagailuan, baina berak ere nola esarri duen. Hau da, bizi gaur egungo askotan, astu zaizu leheno esan duzunea itzulita nago, dudik gabe hizkuntza askotara, eta hizkuntza xelebre batzutara, txino, árabe, bretoia, albaniera, osea, unas cosas muy xelebres. Baina aurre eta gazte literaturan. Igual astu zaizu hori izatea, aurre eta gazte literatura dara. Orduan, bestela atxaga baino, askoz, orduan, aurre eta gazte literaturan, adibidez, zaharrak, zartzaro agertzen denean batzutan, ilustrazailea jartzen dute zartzaro bat oso anakronikoa. Osea, ez dakina esan, jartzen dute sukaldea betiko modukoak, ontzia garbitzen auskaloze katxarro pila bantxe, potaje egiten artean amona hortxe, amona mototxo batekin hemen, en fin. Aizu, amonak eserate zuek eta nik ez, baina ziur asko eta denak zaudete preziosaz.
Eta ordenagailua, asko gustatu zait, esan debitu, zer esan gabe, jarri du. Atxo maitia, hau da, legiani, ordenagailuan, hau ez du jarri hor, luma batekin, tinteroa. No, esate dizuez, ikusten baduze, askotan, sexismo punto bat egoten da ilustrazioetan, konturatu gobe ilustratzailea bideratzen dituztela estereotipoak, eta emakumeak oraindikan erreketan garbitzen dute, digo, pero bueno, erreka, no diot, asko oso potentia dira estereotipoak. Eta horretak ez literaturan eta ilustrazioan, batzutan konturatu gabe aurkitzen duzu, hola, etxeko sukalde bat, eta aurkitzen duzu emakumea ontzia garbitzen, gizona esieri eta periodiko irakurtzen, umea mutxikoa baldin bada aita onduan jolasten, eta neska baldin bada amari laguntzen, naturaletatuzun osoz, ulertzen? Hora, baina da, estereotipoak oso haundia direlako gure baitan. Orduan, karo, ikusten nahi aiz orain objetua. Ni orain arte ikusita neukan personaia eta ikusi humoretsua, niretzako umore haundia dariola irutzen zaite, bat egiten dut horrekin. Bai, eta gainera hemen mutxikoak eta horrela, garo. Bueno, ez dut gehiago hitzein naiz, ere, bestela maite gaxua. No, baina hitzeingo dugu, zuk galdetzen duzu. A ber, nik, bueno, irakurri dut eta egia da gustatu zait asko. Baina, kontatu behar dizue gauza bat, lehengo egunen kide batek, euskeraz ez dakienak zoken hau, eta azaltzen ari zitzaien beste lagun batzui, gaztelaniaz, euskeraz zitzekiten. Orduan esan zion, gizon zar bat da hori. Nola gizon zar bat? Horregatik gero galdetu behar dizut maite zuri. Gizon zar bat, bueno, beste lehenengo binetan ateratzen dena. Gizon zarra ez? A ber, ikusi dituzu ze zapatila ditun ponpon batzukin. Zuk ikusi zu inoiz atxon bat. Atxon bat, ponponakin, pues ez. Eta gaina Euskal Herrian gutxiago. Beti kuadro dunak eramaten zituen. Eta gona? Orduan, esan nion, nola, ez. Ikusten duzu nola den emakumea, ponpoian gati lehenengo fijatu, bueno, ni ala. Eta gero, urrengoan, azaltzen da bera, espiluan nola ikusten duen bere burua. Gaztetan zen bezalakoa. Ezke hori da, gure buruan dugu gaztetan ginena. Naizek eta egun ikusi gure burua espiluan, ez da? Horregatik galdetzen da nizun baite, ea, claro, ni batzutan ikusi ditut emakume zarrak, igual residentzia batean daudenak, burua nahiko joana dutenak, eta hori, eta igual berak ez daki esaten nahi dula beste horreizkera bat, edo historia bat, baizik eta eitzen diotena, eta holako hilen motzak usten, horregatik galdetzen nahi nizun, ea zuk, zarrok ikusten gaituzun nola. Baita, ez galdera bat, simaz, ez. Nola, horrela, ez? Bai, marrazten dezunen, ateatzen zaizu, zeana eta ikusten dezuna, eta ez? Eta, bueno, bai, askotan jote dugu igual, estereotipotara eta hori, baina, bueno, testuek ere, eta jo eramaten estereotipatutako emakume baten gana, osea, ez dakite, berak ematen du bidea alako emakumea itxeko, ez dakit nik testuek eraman hau ontara, eta, bueno, baita ere, horrekin puskatzea ere ondo iruditzen zaitze. Igual adine eta nik ere ariketa inun emakumeak bere burue beste adin batzutan ikusten dunen, gero emakume hori adinen aurrean nolakoa izango zan, da atzera eta aurrera nola eramaten zailun, ba igual hor ere sortu da pertsonai hau partikular hau. Osea, ez dakite, nik uste testuek eraman naula hortara, gero, bai, ze intuitiboa izan da, ez dakite, estereotipok hor daude, eta hor burun ditut, baina, bueno, gero saiatzen naiz baita ere testu ikaso iten, eta testuek sortzen duen pertsonai horretara moldatzen, ez? Nik uste oso ondo heldu diozula umore puntu hori. Testua umoretsua da. Sakona, baina umoretsua. Eta zure pertsonaia honetan nahi
irrifarra sortzen dit. Jarriko bazeno emakume estereotipatuago bat, normalago, gutako bat, osea, bere batitarekin, en fin, txukun, sin rulos, baina, orduan, baina kezke hemen umorea dago. Ni nezako umorea dago. Eta umorea badator testuarekin. Osea, aipatu duzu narratiba, claro, nik ez neon, horrena literarioki ez da momentua klase bat emateko, baina generoen asmen handia dago. Aurkeztu nuen testu hau poema bezala jo zen. Reproduzitu dute poema hitzarekin, baina narrazio bat du digabe. Kontatzen da zerbait. Eta orduan, kontatzen dana humorez blaitu da dago. Naizta, egia oso, ez dut esango gogorra, oso existenzialista behikulatzen du. Hau da, ez da txantxetakoa. Orduan ninerezako beira bat dator testuarekin. Nik ikusi izan banu hor, amonia bat, ez daki, no, nintzake, lehenengo personalitatzita dago, alegia ni. Ni bakarrik ikusi nuen, digo, pues, badu pixkatantza, zan nuen. Nire hartzean bezatu nuen, pixkatantza, hile motza, eta pixka la tripa, pixka para adelante, eta... Digo, pues, gonarik ez dut asko erabiltzen, baina, Galtzak die, Galtzak die. Galtzak? Bai. Hemen bai. Pues galtza total, orduan. Bai. Eta pijama hola, kuadrodun, zea, eta gainera konkortuta, ordenagailoen, ni oso pozik. Nik ez ditut 80 urte, ez 70, baina ni ere pixkat bertan ikusi naiz, ni adin desberdinetako ni hori naiz, beraz, eta bai ikusi naike etxe hontan, eta bai hau egoera hauetan, hor baita ere, setxun aurkitu naiz ni ere modun baten edo besten, ez adin hortan, baina bai beste adin batzutan, eta bai nik deten adin hontan. Orduan horrek ere erresten dit. Ikusi neike, etxe hortan, ikusi neike, bai, espilua iguain dala gutxi pintatu dut. Zuere zahartzen prozesuan zaude. Hori da. Eta horre ere aurkitzen naiz. Nire adin horiek, nire gaztego, bai aurkitu naiz hor, Bueno, dena da nik irakurri dut, eta ni bai identifikatzen naizela hor nola azaltzen zen, hola azaltzen den dena. Mina goizeko zea hori, eta naizek eta gure buruan espilu ikusi gaztetako denborakoa, bai ikusten guartzen zara, jatzarela berdina, vamos, esan duzuna, tripa aurrera, ez dela ibaten tripa nipane, badioz, eta abar, eta egia da, goizean, gero gozaldu, eta ja pixka martxan jartzen zarenen, ematen du ja, gazteago zarela. Baina niretzat, okerrena da, hor jarri duzuena, adibidez, kalera ateratzen denean, señora, se quiere sentar, señora, osea, hori da ja, osea, hori bai dela gogorra, esan nahi dut. Ez dakit, emakumea batzutan nahiko ninguneatuta gaude, lanen ari garenen edo zaintza guzikin eta bat abeste, baino gero, kalera ateratzen zaren ikusten zaituzte, digo, gero ja, esan nahi dut, jubilatutaka, ja, gaixoa, ja, ez dakit zer, nekatuta egongo da. Agian ez, agian gazte bat minio inderra gehiago dugu, ulertzen. Horrek, ni gehien ukitzen dauna da, hori, kalera ateratzen zarenean, oie, zer. Eta ni oraindik, adibidez, igual jubilatuta gero, esaten zut ja maten du, zira rodazen ibili behar duzula, pues no, ulertzen, esan nahi dut. Nik uste dut, jendeak ere ongi dago, hau, gaina komentatu genuenean gure artean, hortalde motorran, eta komentatu genuen, ze ongi zegoen hau adibidez umeri eskoletan eta pasatzeko, hori itzain barduko duzuekin. Baina ikus dezaten, eta klaro, bitu hemen ere, bira nola ze gehienak hile motzakin gaude, asun, ikuste, bat beda melena bizkat, baina gehiena gaude hola. Baina, bueno, itxura oso onak, ez dakiz adinako guztia, baina, bueno, esan nahi dut, ikus dezaten guk oraindik ere jubilatu eta pensiodunak izan, pues lan egiten aldugula, ez da? Eta egiten dugula. Barkatu, baina nik niri abintzan testua kontestualizatu nahiko nuke, 5 minututan, Nei eskatu zidaten hitzaldi bat Koldo Mitxelena, nahi zuzen, krisis delako ziklo batean,
zahartze kontu horren inguruan, eta instituto nuen zahartze prozesua femenino, erdera zer, femenino y singular, pero declinado en plural. Es decir, nik izango nukela femenino singular hori da nia, baina beti pentsatuz, kolektibo bat gerala, jokatu behar dela, zea. Eta kontestu hortan, hau da hau lehenago dator parrafada batzuk, nik botan ditunak itzaldian, eta gero. Hau da, hau hartu nuen, esan nien, boito, lehenengo gauza, topatu nintzela, hasi nintzen irakurtzen, eta esan nuen bertan, harrituta gelditu nintzen zenbat material zegoen. Osea, liburuaz aparte, Jo vieja de Freixas, edo Euskeraz manifesto de Andrés Zarrare, Mariluz Esteban, jo, que gaur egun oso pilpilian daude liburu, baina interneten, YouTubeen sartzen zera, eta oso gai pilpilian. Gainera, momentu hortan, kasualidad zorrutzi dute, baina La Vanguardia, maiatza 3 zen. Jartzezun, en el año 2045, qué pena, idatzita daukate, pero era como una bandada de 42 millones de viejos invadirá el planeta. Baina hola, Eta grazi bat izia, baina benetan, llega a 42 millones de viejos, digo, ematen como las termitas, avanzan. Eta datuak olakoa dira, o sea, en el mundo, en el primer mundo y en el desarrollado nuestro, que naitara es hora da, o sea, gaudela, baina que no saben qué hacer con nosotros. O sea, bueno, horren inguruan, ni hasi nintzen hausnartzen, eta lehenengo galdera izan zen, adinaren bibentzia hori, ¿qué edad tengo? Gelditzen danean baten bat. Eta hor sartzen zera eremu batean oso fluktuante, oso mugikorra, ze adina daukat. Nire ere baitan, gauza bada kanpotikan jartzen dizute zenbakia, 73 neukan nik orduan, orain 74 barkatu, 74. Baina norbera, zer sentitzen da? Ez que oso aztertzeko modukoa da, hor, eta nik konstatatu nuen lehenengo gauza, egunean zehar aldatu iten zala hori. Eta jeikitzen nintzenean, normalki, ez naiz inoiz izan oso txori kantaria goizian, Osea, gehiago naiz gaueko gautxori, baina txori kantari goizian ez da jeikitzen naizenean, benetan sentitzen naiz 80 urteko bat. Osea, me duele todo, etika jei, que bestia, osea, eta horro esaten dut humorekin, hoi dana bueltatzen da pixkat, adina jeisten dijoa, kafi hartzen denean, hombre, baina eske benetan hori da egunero, neria. Hombre, ja, jeisten da, 60 demagun. Eta ja, horrela dijoen eurrian, juten da, eta juten naiz, hola, modu humoretsu batean, ikusten nola norberaren adin sensazioa aldatzen dijoa. Aldatzen dijoa, gero dator kanporatzea, eta kanporatzea kupidari gabekoa da. Ez hastu, pum, daukazula, senyora, tal, bueno, ni 75 bete nituenean, kutxako karta jaso nuen, horrek impactatu nindun, ja kutxa, 75 enterau. Ostras, ja pasatzen ari naiz beste. Eta hori bezala danetarako, mediku eta bestetan, kuantos años, behiratzen dizute, ja, medikoak esango dizute, la de las arterias, lo otro, osea, ja, baina kanpotikan. Eta gero, modu, humeretsu edo poetikoa, segun nola ulertzen dan poetikoa, poetikotasuna, joaten da, persona hori alegia ni naizela, egunaren ordu horiek bizitzen ahalik, eta bai gertatzen da gabian, brometan aipatzen den nahi asko gustatzen zaidan poematxo bat, non kanta bihurtu zen momentu batean, Padre Nuestro gu txikitan, etxian behintzat esatizguten errezatu behar genubla eta hori, eta, bueno, aita guria eta hori, baina brometan ez poema bada. Esan asa, ze ondo egongo da zeruan, baina hemen ere inaiago mundu enten egon. Eta orduan amar, eta gurasoi, ere eskaini, hola pizka gurasoak edo, hola indikan ume bat naizela. Sentimendua da, osea ez da inbeste, ni bezpiloan behiratzen naizela, segun batzutan, eta naizta arratzadeko zeirak izan, sentitzen naiz un horror.
ze mina daukat hemen, eta bestian, eta user da, ulertzen da, gehiago nola hostilatzen di joan gure, baina bestia da, kanpotikan datorkeguna. Eta gero, bigarren ponentzia edo hitzaldi guztia zijoan, gero, pixkat nola zer gaur egun zaharra izatea zer dan. Edo nola bilakatzen ari gera, nola aldatzen ari da konzeptua, edo ez da inbesterako aldatzen, en fin. Baina batez ere poema edo, komatxoen artean, da barne sentimentuak nola isladatu. Batez ere ez daukalako ze ikusi gure barne sensazio adinarena ez dakigu ze adina dugu, gu gera, gu, eta adina, eta gainera, are gehiago, eta bukatuko dut, bai arte guria, modu batean edo bestian, elikatzen da gure baitan dagoen ume edo gazte edo mogoiko hortatikan. Guk ez dugu bidazten, nik 74 urteko bezala edo zuk ez duzu, lan egiten da edo norbera sentitzen du barruan bere ume, gaztetxo, lo que sea, ez da. Hor barruko. Kontestualizatu nahi nuen testua. Bai, eta egia da, dena dela aldatu da asko. Ni horitzen ez gure amatxi, bizi alargun oso gazte egitzu da beti beltza joaten zen, esan nahi dut herrian. Eta hori bino esan nahi gure ezea aldatu da asko. Bai. Eta umek ere ikusten gaituzte xarra betzela, bino adibidez nio indela 2 urte nire bilo bat ikinak, 8 urte zituen eta nire urte betetzerako jarri zidan. Marrazki baten gainen, kriston grazia mantzian. Gaina gure herriko hizkuntzan. Zu bezalko emakumeak ez dire inoiz sartzen. Hori jarri ziten. Esan nahi du. Paga eman zenion, lehenago. Paga eman. Nire logelan jarrita. Igual pagaren atzetik altze bilen. Baitare. Ez mi horren honekin da, a ber, gu jarraitu behar dugula lanen, naizik eta pentsionista izan eta hori guztia, ongi gaduen bitarten, aktiboak izan behar dugu, nik uste hori dela. Pizka bat nik esatzen dudan, atatzen dudan ondorioa. Orduan nik ez dut sartuko rollo gehiago, baina bai, komentatuko izen, norbaiten nahi baduzue zerbait galdetu, hemen ditugu bi artista, bi famatu, gero autografok eskatzuko dizkiogu, eta zuek jarraitu zuek. Famatu eta artista, bintzat nik ez nahiz horra sentitzen. Nik gehiago, gustora egin dugun lan bat aurkezten nahi gera, gustoko jendearekin gaude, takitxo, zan edet. Eta gazteak, zuk aipatu duzu lehen hola pixkat gazteak, nik behintzat hitzaldi hortan, eta irakurri nuelagatikan eta nik uste gazteak ez duela sartzaroa ikusten. Zure horregatik esan bilo baziorazko edo paga edo asko estimatzen dizu, baina normalki gazteak ez du. Eta nola ez du ikusten, nos caen todos los balonazos, el patinete nos tumba, la bici nos arrolla, ulertzen, el chofer del autobús para, eta dijo azar batzuk, pomba, zehatzea, hori gauza asko rebindikatu daitezke. Ni bintzat rebindikatuko nuke DV autobusea hortan, mesedez, geldituta arrankatu publikiago. Jarri autobusea beti, espaloian. Atzo bertan, etxea bueltatzen ditzela, autobusek utzi zuen altura batetik, bestea, hori da sartzaroa, ados, zaharra naiz, zahar bezala tratatzen hau zuen, baina orduan bete itzazue, diot, edo umeena, edo itxuak, ez dira existitzen, lehen bizibilidad, ditzen zaiona. Zahartzarena, edo, hainbeste gauza daude, ez, hitz egiteko, rebindikatzeko, edo konpartitzeko, ez? Gauza guzti hauek ez dira, gazte zeranean ez duzu ikusten ere. Zare, hor konpon, viejos, esaten duzu, eta ez duzu interesik. Bueno, ez baldin bada, zure amona, zure aitona. Baina hala ere, aipatu duzu leheno eskoletara eta hori.
bosta jola eta zu ze mete. Osea, umei, hombre, ume ze adina eta baina ume oso osoa dira, oso ona. Esango dizute, bai, ui, amona, baina gazteari dagokio ez behiratze ere, bizitzari aurre egitea, ez dakit no, gu defenditu behar gara. Eta eskatu behar ditugu normatiba bat, patineteak hemendik, eta bizikletak hortik, eta zarzoroak hemendikan, eta ber, kesun despatorre. Bentzat ni bizi naizen lekuan, Zurrionan eta horrela da, baina nik ez dakit nola ez dauden istripu eta grabeak gehiago. Eta tarteka gure artrosia, gure bai, animosa, egin nahi dugu, baina onartu behar dira. Atxakea daude, hau da, gorputza da, zaindu behar da, baina realitatea gordina da. Hala, ere, nik uste dut presentzia handia gutau da, sartzarorena, da potentzialki politikoki nik uste nabarmendu indala, nik uste dut mediku, dana daukat apuntatuta, baina hor utzi dut poltsa. Baina, soy mayor, no soy idiota, ni desde luego emango nioke, ja, baina ez da egitera egera. No, itzaldia hori hor dukan, baina soy mayor, no soy idiota, nik emango nioke la medalla urrezko domina edo. Zan nahi dut, nola tratatzen hauze, nola infantilizatzen hauze. Ben bonita, ponte aquí, txiki, ponte aquí, bonita, ponte la batita. En fin. Eta egia da, hospitalizatu bezain pronto, demagun. Joate zera esguince batekin, adinagatikan edo, osea, ja, ahi dira. Sí, bai, maite, te tocará, te tocará. Eta esango dizute, bonita, siéntate aquí, a ver, ¿te has puesto la batita? ¿Has comido esto? Digo, pero ¿está qué? No, baina claro, si lo está haciendo amablemente. Solamente que te pregunten a ti como una persona, ¿no? Hainbeste gauza daude. Zein da lan honen argumentua, Montxean, bakizugu, kazetariak gara, Kazetariak. eta zein da mezua. Bueno, titula dio, las edades del día. Ez da bizitzaren adinak, baizik, zenbat adin ditu egun batek. Eta da, goizian, sentitzen nik esaten dut, eta hortarako hau ikusten duzuenean ulertuko duzu gehiago, gerta diteke, nire kasu hala da, segidatzita dago nitik, modu subjektibo batean, sentitzen naiz oso deskatxarratua. Jarri zazu nahi duzun kopurua. Eta adina, egunaren zehar, adin desberdina ditut. Kafe bat hartzen daitenia, hombre, jisten da adin hori, gero, dei pare bat egina lagunekin, eta momentu batzutan, bueltatzen naiz gazte garaian, eta bailo el twist, no sé. Ulertzen, eta bukaeran, ja modu horretan, aiatzen da, oheratzeko momentuan, non ja, 10 urteko bat zera, eta pixkat alolo, eta lo hartzen duzu. Osea, modu poetiko deitu diote, eta ni ados nagoz, ez da narratiba, prosa, bai. Eta, bueno, horregatik, erabat, txoratuta nago, ze nik uste Maitek, erabat, eman dula, konektatu dula horrekin. Ze da sakona, ze kontatzen dana denok identifikatzen gera. Baina humorea ere badago, eske humorerik gabe bizitza, ja, soporta ezina da. Eta orduan, bai, eta hori, esan nahi dut, konektatu degula, bai, oso gauza polita. Atera da, claro, nahi pixkate orain ikusten nahi sujetua, ez dakit nola pentsatzen duzu zabaltzea. No, dio, kazetariei begira ere hori importante izaten da. No, baina zabaldu pixkat, bai, erabaki gabe duzue.
gogoratzen dut, eskolan nintzela, pues, matematikako problema baten adibidez. Ni orduan ja, claro, nik orain ditut, zu baino zarragoa naiz, 75. Baina orduan nituen, pues, 70 piko, eta esaten zidaten, ana, ze adina duzu? Asko, urte asko, dizken esaten. Ze, claro, matematikako probleman zegon bat. Ez daki nire aitonak baditu 60 urte, eta nire amonak ez daki zema gazteagoa, eta claro, nik hori baino gehiago nituen. Eta orainek enitzen amatzi, ulertzen, eta ordo esaten duzu, claro, umek, nik esan banie, nik ditut 75, adibidez, ordu nikula. Eta esan duzu, ana, zizarra zaren, eta zaude hemen eskolan klasak ematen, hori da, esan nahi dut. Ordu, hori ikusteko, pues, esaten zu, bueno, pues, nik ditut urte hauek, eta bitu, eta gauza gehiago ikintut, ikusten duzu, amatxien etxai, oten zate, azkaltzera, bat eda beste, eta orduan, esan nahi dut, ikusten duzu beste ikuspegi, desberdin ikusten zaiki uste. Hori egia da, nik konprobatu dut. Eta horregatik nik uste dut honekin bai ateratzen altzela. Hori komentatu genuen azkeneko bilera. Ni jarriko nuke, eta nik, claro, esan dizu kamisi baiena, baina hori da japoniarrek egiten zutena, eta zen teatrillo batekin, hori martzen letra izkiak jartzen dira aparte, irudia, eta joaten zara zu teatrillokin irakurtzen umeri, eta usten zaie pila bat. Nik dut eskolan. Eta orduan guartzeko pixka bat, nola persona zar batek zer sentitzen duen, hori importantea da. Ze beraiek normalean daude, ze orain ere, eta etxe amatxek edo aitora monek eta zaintzen dituzte biloek ere, orain ikan ere, zen nahi dut. Orduan ikusteko pixka bat, ez dira beti xarrak eta sentitzen baizik eta pixka bat nola batzutan minak badituztela zarrago direlako eta hori guzia. Eta nik uste dut ateratzen aldela, bueno, izango da, bueno, bakoitzak ikusten du hori, baina... Pasako jazu motxila berdea? Bai. Ez que, itzaldian nik aipatzen nuen zita asko, bueno, asko ez, batzuk, baina Simone de Beauvoir ezagutuko duzue, feminismoaren zutabe teoriko nagusiena, baina baita ere filosofa. Esaldi badauka, nei gustatzen zaidana, baina ez dauka ikusi zure umetxo ikastolako barkatu, No, ez dauka zer ikusi eskoletan lantzearekin bestia eta bare. Nik esan dizuta, irakurriko detena ez dala lotuta zuk esate zenun eskoletan, ni ez, andereño izan naiz, prehistoriaren garaian, baina esan nahi dut. Eta umetxuak, bomberoak, zuhiltzaiak, alari, idazleak, deportistak, Cruz Rojakoak, edo zen gauza onartzen dituzte, ikasgelan, ulertzen? Gu ere hartuko gointuzte, amonia zaharrak esan nazaizu, baina, bai, ados, baina benetan gazteetasunari ez zaioa jola. Eskatu behar zaiola, heziketa munduan respetua, konsiderazioa, edukazioa, osea, ez hainbeste guri dagokiuna, irakaslei, familiari, bueno, berdin, barkatu, Baina Simone de Beauvoirrek zeukan, la bellez, la vejez, idatzi zuen en los años 70, ni Parisen orduan bizi nintzen, atea du, nik dana irakurtan okan, hartu nuen, nik orduan 23 urte. Hartu nuen, hasi nintzen, ¿qué es esto? Qué horror, qué tristeza. Gainera oso riguroso da, egiten ditu azterketa, baina benetan ez du baten exageratzen, eske zarzaroa gogorra da. Utzi, no existetan baten interesatzen. Eta hoain ere, bueltatu naizenetan ere, juten naiz beti dato bila eta horrela, osea, liburu bat referentziakoa, baina, karo, zea da, eske, gaia ere, deklibe hori, bukatze hori, nekez ikus daiteke, hombre, arrotasunarekin, bai, respeto eskatuz, bai, baina, fin, bizi beharreko etapa, pixkat, ez errexea,
Bueno, baina berak dauka, esaldi bat nik aspaldi irakurri gabea eta hitzaldi hortara eraman nuen. Todos los jóvenes, esaten du bera, se convertirán a su vez en viejos. Osea, que nik askotan, gazteak, patinetekin, pasatzen direnean, datorki Simon de Beauvoirren bezati hau. Ez astu zue gazteak, zu gaztea ematen duzu. Todos los jóvenes se convertirán a su vez en viejos. O sea, no os lo vais a... No, ya. Y la juventud solo dura un tiempo. Todo viejo ha sido joven. Pero no todos los jóvenes han tenido, como los viejos, el privilegio de distanciarse de los alborotos del tiempo que obstruyen la intensidad del presente. Filosofa da, baina esaten duzu. Es que, hasi behar dugu pentsatzen hau privilegio bada. Honea heldu naiz, privilegiatua naiz. Eta gazteerekiko, zenik gazteekiko, hombre, esaten nahi naiz modu oso arrut batean, respeto guztiarekin, baina batzutan, bai, azarretzen naiz, hain zuzen tratamentu horrekin. Edo gazteagoa diren, adibidez, Vodafone, Euskaltel, Movistar, denda horietako jendearekin ere nola tratatzen gaituzten, ez da? Behiratzen zaitue, señora, ya le he dicho, esan zidan batean, señora, ya le he explicado el móvil, claro. Esan, oye, orduan izan nuen egun privilegiatua, osea, iluminada, porque bestetan akokinatzen zera hola, kokildu, baina esan, oye, yo soy profesora de universidad, y he tenido que repetir en mi clase 1 y 2 veces y 3 veces lo mismo. Tan escala. Digo, pero, perdone señora, pues vale. Me volvió a explicar, no entendí nada. Pero el señor, gracias. El móvil, a casa. Están tenían, gaztetasuna da pixkatzetan. Oye, zu porque dakizulako tresneri teknologia berriarena, no te creas ni vas a tratarme a mí como... Eta nere baita nere pixka sensazio hori. Haizu, zu gaztea zera eta zaharra bihurtuko zera. Ni berriz, zaharra izatea heldu naiz eta privilegio hau ezagutzen nahi naiz. Bueno, ya está. No, uste dut gehiagitze egiten nahi zela. Gehiagi edo, bueno, nik etxian bezala nago, eta, klaro. Fenomeno. Protagonistak edo ez, igual esan edo, beste esperientzia daude, igual, zuek joan zerate Euskaltelera, Movistar, eta, ze ondo, zein bat esplikazio eman didate, eta, ze gustora, eta dana ikasi dut. Begira, ni nahi dute, zu kontatu duzu orain, telefonarekin eta hori dena, atxo, eta horregatik nahi dute konpartitzeko, joan nintzen goizean bankura, eta esateko, egiteko galdera batzuk, eta ber nola egin eskaera bat, ez? Eta hasi zen, hori egin behar duzu, eskatu behar duzu laguntza igual norbait lagundu behar du, egiteko hori, eta nik edatu nintzen, eta norekin hitz egin behar du, ze laguntza behar dut, eta hori, eta berriro, eta hori eskatu laguntza norbait egiteko, eta hori, eta berriro, eta ja azkenean, porque egin nuen galdera, ez? Ze laguntza eskatu behar dut, nori eskatu behar du laguntza hori. Bueno, ezke hori egin behar duzu, bidali behar duzu, emailez. Eta, klaro, ni, ja azken bolada nago pizkat, empoderándome, egitea, erantzuna eta hori, ez? Eta batean esan nio, mire, porque me veas mayor y con pelo blanco, no quiere decir que no sepa utilizar estos instrumentos, porque 44 años he trabajado y he estado trabajando con estos aparatos. Ah, no, perdona. Le dije, bueno, es que, eta geratu nintzen pizka bat, hori, azerre, no? Hori, ikusten dute emakume nagusia hile zuriarekin, eta ja, justo igual ez dakizu ni boligrafo hartu.
Eta hori nahi nuen konpartitzeko, hori telefonoarena eta atxoko historia. No, bai, arro, osoia, Bai, eta telefonoarekin de bai, deitzen dizutenean, esaten dute. Bueno, si es mayor de 65 años, o sea, la atendemos inmediatamente, ¿no? El Vodafone eta hori guztia, digo yo, bueno, vale, adinean hori da privilegio bat hartu dezakezun. Bueno, ni nahi nizuen eskertu bai Maiteri eta bai zuri Mariasun, biari, nola sartu zehazte paperean eta nola umoretzu hori, ez daki gure ideia hori zen, ez? Ze beti aldarrikapenak izaten dira gogorrak, ez da zer, ez? Eta plasmatu duzute niretzako zoragarri. Eta gero gainera esaldi asko aldira atera, ez? Eta ez dakit. Nik uste dut, bai, lehen esaten zuten bezala, nola nahi dugu hori helaraztu eta hori dana, bueno, saiatuko gera, eta, bueno, permiso ematen bali mazu ezuek, ere bai, salmenta bat ingo dugu horretaz, ekarri dugu batzuk, hortzen daude atzean, baina benetan, eta gero, azkenian, ikusten da hemen ere bai, esaten dana, hori, hitza hori magikoa, intergenerazional, hementzen daukagu, ez? Bat, adinean, gero azkenean sentitzen zera 10 urtekin, baina gero beste bat, ere bai, ez dakit, hori ere bai nahi nuen pizka bat azpimarratu, ez? Eta ere bai, esa era daude, hai jóvenes viejos y viejos jóvenes, hori askotan esaten da, ez? Eta orduan, bai, eta gero esaten zuna ere bai hemen kidea, esaten zuen, ez joaten zera no maitera, bueno, señora, no se preocupe, que ya le ayudo yo. Yo no te pedí ayuda, ¿no? O sea, vale, eskertzen da, porque borondate honarekin dago, baina badaude olako gauza bat. Baina azkenean, ez era gelditzen zu, gaizki esaten duzu, bueno, baina nik adina hau daukat rekorrido bat, ez? Eta ni aberatza naiz. Zeren nik heldu naiz onera. Eta zuek ikusiko duzue. Oraindik ikusteko dago. Eta egia da, honeka bezala ere, honeka bai bildu gera batzuk eta bestea, feminismo barruan, eta hori dana. Eta egia da zuek esan duzuena, momentu ez genuen pentsatzen aietuko ginezela adina batera, ginezen, ez? Alboragina horretan, ez? Ateratzen gauzak, aldarrikatzen, ez dakin hor, eta gero, horra hartzik ginezen esaten du. Bueno, zeren ematen du ja, claro, karneta de bai egiten berreskuratzera joaten bali mazera, 70 urtetik ja ez daukazu karneta. Tienes hasta 999.999 kadukatzen dana, ez? Hori hola da. Eta orduan, esan genuen, zerbait egin behar dugu, ere bai, ahotsaren emakumeak zaharrak ere bai hor gaudela eta sujeto politiko gerala. Baina umorearekin eta gustatu ikaragarri eta hemen ematen ari zaretena, bueno, benetan, ni disfrutatzen nahi naiz, pila bat zuekin. Eta eskertzen dizue eta gero gaineran, gaztea, zaharra, ez dakit nola nahiko zendun deitzera, baina horrela da, ez? Pizka bat arroraretikan, eta hau bai zabalduko dugula, baina zeren nik uste dut horren beharra daukagula ere bai. Pizka bat umorean sartzea, ez? Eta ez dana azarrez bezala, ez? Ez dakit. Bueno, igual jatu naiz hitz egiten, baina... Baten bat nahi bali madu galdera bat egin, pasatzen dio mikrofonoa, zeren bestela ez da grabatzen ondo. Bazik eskertzeko izango zen, ez? Edo ez dakizuek erantzuna bat, edo segitu zaizue, esan dakoa. Ez ondo. Nik galdetzen dio buruari, edo nire garai moderno honi, edo bizi geran hori, horri galdetzen dio zergatik zartzaroa, barkatu, gaztetasuna izan behar du, eredu. Zergaitik, denok, gazte izan behar gera. Eta ez dana itxura egin behar du, zergaitik. Hori oso gauza historikoa da, historian zehar, hori aldatu joan da.
nik uste zahartzaroa edo zea da hitz trampa batetik. Da, aurra bezala, aur terminoa trampa dira hitz horiek. Zergatik hor sartze edo en la vejez y en la niñez sartzen da danetatik. Sartzen da 6 urte, 12 ez dauka zer ikusirik. Zahartzaroan ere, 65 eta 85 ez dauka zer ikusirik. Hor dago konplexotasun bat, hor dago diversifikazio bat, hor dago zea, hori respetuz tratatzea eta duintasuna eskatzea etapa guztietan, baina zea nik uste izan behar duela irizpide oso importante guretzako ere. Eta bereztuz, eta hori azkenean gaztetasuna zergaiti da. Hori da gure garaiko zea da, Ulertzen, demagun 19. mendean ziur asko gaztetasuna ez zeukan olako prestigioa. Eta garaio hauetan gure zahartzaro aktiboa, hiperaktibo, en fin, egon behar dezu denbora guztia haciendo como si fueras joven. O intentando parecer que, vale, no se consigue, orduan patetikoa da. Patetiko. Baina egia da deno daukagula sartuta hori, Oye, este peinado, te hace mucho más joven, ¿Y por qué? No, galdetzen dio neurari, baina ez dute nik oidana esaten, como si lo hubiera resuelto, ¿no? No he resuelto nada, O sea, yo también me dicen, esto no es joven, pues más joven. 3 meses, porque normalmente edo bai, norberak askotan esaten da, ez da egin duzu, edo zirugia egiten duzu, edo bestia egiten duzu, edo ateratzea kalera, baina no engañas a los demás. No engañas a los demás. Hori askotan entzun diet, ni baino pixkate igual sabiduria gehiago dutenei. No engañas. Osea, jendea badaki. Gutxi gobera, ez zera la gaztea. Baina zuzuaz, No, eta oso ondo, bakoitza egin dezala nahi duna. Nik hori lehenengo mandamendua. Bakoitza egin dezala nahi duena, kitxo. Disfrutatu behar da, bakoitza bere adinean, eta gero ja... Jantzi nahi duzun bezala, eta zenbat aurreratu geran aldortatik, Batzutan pentsatzen dut, guk ezagutu degunak, adin batekoak ezagutu degunak, garai bateko gure testuingurua, zer zen, heldua izatea eta zaharra izatea, beltzez jantzita egon beharko nuke? Beltzez, en fin, dana, asko horreatu gera, goza dezagun. Beste gauza bada ikusten ez diren gauzak, eta dira duintasunarekin lotutak, ez da? Ni batez ere medio hospitalero eta etorrela, horre bai, sufritzen dut. Ez dut ikusten ere burua batzutan bai, baina edo gurasoekin, ni asko ibili naiz gurasoak adina hundiekin, joan ziren. Ibili eta horrela eta asko sufritzen. Nola tratatzen zuten. Ama eta aita. Esan nahi dut, umia bezala. Edo medikoa berak ere, niri esaten zidan zer zeukan. Gauza horiek. Horiek nik uste dut borrokatu behar gerala. Neri esan, pues... Está bien, el electro ha quedado bien, digo, y el enfermo está ahí. O sea, causa hori dira, ninguneatzea, baztertzea, invisibilatzea, infantilizatzea, baina zaiozu amari, hor aurrian dago. Ulertzen dira zuek, hainbeste gauza daude, baina ez dugu historikoki adin izateak edo izan ditugun aukerak eta abantailak izugarria dira. Eta medikuntza bera. Da, zoragarria da. Egin duen evoluzioa medikuntza, zuzen, mantentzeko bizitza, baina ez gazte mantentzeko. Nik uste, konfunditzen degula. Asko aurreratu da eta mantentzen gaituzte bizirik, baina horrek ez du esan nahi.
gazte ematen duko gaituztenik, ez? Hala irutzen zaite, Hoi dana, hitzaldiak batzuta enkargatzen dizutenean, eta esaten zu, baina aitzaki onak izaten dira ikusteko, irakurtzeko, aurnartzeko, eta ni zahartze horrekin, ez zitzaidan gai apetitosua, ez pensa, como Simón de Beauvoir, que rollo, baina prestatu nuenetik eta asko ikasi nuen. Ikasi baino konturatzea, digo, egia da, esan ere, hala da, esan ere, medikuntza aurreatu da asko, bizitza atzeatu da edo eriotza eta osan da, baina karo, inork ez dizuzaten gazte jarraitu beharko duzune, gorputza jarraitzen du bere bidea. Makina den aldetik ez da bakarrik makina, ez dako inonde gare, baina sartzen dihoa, erdoiltzen. Eta landu beharko duguna edo gu nik eskola batean, txikiai, utziko dugu pakean. Baina gazteak edo insolente hoiei, esango nioke, gozatu zazue orain, makina oso ondo daukazuela, zekero hasiko zaizue, makina hori. Ai, estropeatzen. Ez, Mariazu, nik ez duen esaten eskolan. Era bat banatuta, ez. Irakaskuntzoko norbait, irakutsita gustatzen bazaio, adibidez, gauzak egiten dire eskolan guk egin izan dugu herri baten egon nintzen ginenean, aste kultural baten egin genuen, Aiton Amonekin, etortzen ziren kontatzera ipuinak eskolara, ikusteko eta ez dakizu ze pozik umeak ikusten, nera Aitona da, dune Amona, ez dakizan, eta hori olako gauzak, gero ze postreak egiten zituzten, gauzak olako historiak egin dire, eta polita da, olako historiak. Eta igual hortarako norbaitek aprobetxa dezake. Ados. Hori esaten nuen. Bai, ados. Gainera nik uste gaur egun Aitona Amonak gure estilokoa, gure ingurukoa, noski, gure ingurukoa, ze hori dana, nik uste izan ari gerala, beti kontestu sozioekonomiko konkretu batez, gauzak askoz beltzagoa dira, beste kontestu, txarragoetan, baina esan umia gainera ikusten nahi dira, zer nolako Aitona Amona dauzkaten. Ulertzen, ez dut esango gaztiak, que me da rabia, gaina zergetik izan behar dute gaztiak, baina dinamikoa, ikusten nahi dira. Gurasoen zenbat rol betetzen nahi dira, gaur egungo. Bueno, esilduko nahi zen. Ego txamaten dit. Bai, oso gustora gaude eta alginen egon hemen goza osoa zeren placer bada benetan, ez? Konpartitzen ari geran gauza guztia eta ez dakit anima ematen dizu eta ez dakit. Zugu ikusi Ana, zer egin behar den? Bueno, ez dakit, ez baduzu edo galdetzeko horik edo bukatuko genuke zaila, plazer handia izan da, benetan. Bueno, guri ere bai, Bai. Asun bere gorria horrekin eta beti zuelan da. Claro, badugu orain, ez gara oso modernoak, baina bai, Googleen badakigu sartzen eta bilatzen informazioa eta badago pila bat. Orduan, bueno, ni bere ala joten ez Googleera. Eta, bueno, hortik. Mi esker. Tatxalo bat, ez? Firmatzekoa da? Egile irudi eskubideak. Hau Koldo Mitxelena bererana da, beraiek grabatko zen. Bai, sinatu da jartzen du hemen Maite, osea sinatu beharko dugu. Hau izango da zehatzeko, baimena para reproducir. Grabatzen ari dira? Bai, eta izango Koldo Mitxelenako bertako. Zagit gero edukie web horria egotzen duen edo? Firmatu behar dugu, grabatzen ari da? Koldo Mitxelena, ez, grabatzen ari da? Orduan baimena, erabiltzeko hori izango da paper hau. Bueno,
Bai, igual, ui. Honengatik etorri gera, Hombre, ya te Mi esker, ez dakizu ze pentsio honekin. eskerrik asko. Hauxe nahi nuen, ale batzuk. Baten du, cariño bat edo. Bai. Ba, horregatik etorri gera. Mi esker, Esan diot gaur Maiteri goizian goiz. Opari bila. Bueno, Eskerrik asko. bukatutzat ematen dugu, piztuta dagoen. Hor, guain daukagu zerbait pikatzeko edo lase, hemendik gertu. Eta, bueno, danak jungo gea eta aukera gehiago izango gea, izteiteko gure artean. Ederki, mi